Edorta Jimenez idazleak Nikolasa Txikaiende gogorarazteko liburua ondu du. Mundakarrak Nikole Bilotxekoa izenburua jarri dio lanari, eta emakume astu eta laidostatu hori goratu nahi izan du. Nikolasa Txikaiende orain dela 37 urte aipatu zidaten lehen aldiz urriaren 14-15 izango zen orain bezala, Madrileko Dirección General de Seguridaden aipatu zidana brigada antiterroristako burua zen. Eta egin zizkidanak egin ondoren ausardia edo kopeta izan zuen Sabin Aranari buruz eta haren alargunari buruz, emazteari buruz hitz egiteko, hori lotan egondan igan, urteetan, gero eskontzaren urte hurrenean, Sabino eta Nikolaren eskontzaren urte hurrenean, Joseba Errezkunak harrian argitaratu zuena gorden nuen, gero Joseba berak argitaratu zituen beste gauza batzu dena joan nintzen gordetzen, eta pandemia hau hasita iazko martxoaren 15ean etxean geratu beharra ezarri zigutenean hasi nintzen idazten, zegoelako eta badagoelako 1918an izan zen izurriaren eta oraingo izurriaren arteko lokarri bat, lotura bat Nikoleren bizitzan gurutzatzen dena. Ni etxean 2020an, 1918an beste zerbait gertatu zen, beste izurri honen antzekoarekin. Eta horra hasi nintzen emakumeari buruz idazten. Nikole izatez emakume beste askoren arteko emakume bat zen, gure ama, edo behar bada gure amama bezalakoa, etzen alabetako bat, baserri ingurukoa, ez baserri ulertzen den moduan, hangoa abinakoa, gaur egunean PBK-ren kolonia dagoen leku horretan sortua, bere bizitza arrunta zen, aldatu egin zen Sabin Aranagoirirekin ezkontzean, eta aldatu zen baita ere arekin alargundu zenean 3 urte egin zituzten ezkondurik. Ez zuen beste garrantzirik izango, ze urteetan zuen ari buruz inorkitz egin edabideetan, jelkideen edabideetan, 1995an zerbait aipatu zuten, dirudinez omenaldia ere egin zioten batzuek eta berak bere bizimodua egiten zuenan, lurjabea ere bazen, Sabinoren erentzia edo oinordetza hartu zuen, eta gerran izan zuen Sabinorekin ezkondu izanaren ordaina, ez dut kontatuko zein den, kartzelan sartu zuten, besteak beste, eta gerra amaituta erbeste latza etorri zen, eta erbestean ere galdu egin zuten, arren arrastoa, hitzenean herrikoek ezagutzen zuten, Sabinesia esaten zioten, eta izen horri esker berreskuratu zuen Joseba Errezkuenagak, haren oroimena, hiltzen, 1951, nera bateko anonimatuan, gaur egunean Zugarretako hilerrian dagoz haren gorpuzkinak, ez dauka hilarririk, ez dauka lapidarik, ez dauka ezer idatzita, erabat anonimoa da, Sabino Aranaren hilobiaren atzean dago, eskerretara 21 metroko tartean. Eta hor ere, ezer harrigarririk ez, eta Aranon 1970an, Burgoseko prozesuaren giroan, zabaldu zen emakume honi buruzko infamia edo belzkeria izugarria, hemen kontatuko ez dudana, liburuan dago kontatuta,
seguruenik Sabino Aranaren ideien aurka egitearren, bizimodu pertsonalean, haren ezaugarri fisikoetan eta abarretan sartuz. Eta hori da, gaur egunerarte, emakumeak ez dauka izena jarrita hilerria, hari buruz esan zen gezurra liburuetan dago, Euskal Telebistan ere agertu izan da, programaren batean, prestigiozko programaren batean, ustez Euskal Abertzaletasunari, jelkidismoari buruz jakintzua den historialariak, izena ez dut esango, amua irentzi zuen, eta artxiberoek eta ikerleek eta sinestu egin dute, irentzi egin dutean amua eta hor. Segitzen dute gezur handi horrekin. Liburuan nire egunerokoa da, egun horietan idatzi nuena, ikusten nuena, nire gogoetak eta eta tarteka emakumearen eta Sabinoren historia. Bat, bien arteko maitasun gutunetan oinarritua. Berak Nikolek Sabinori egindako gutunak itxuraz ez dira gorde, baina Sabinok egindakoetatik ateratzen da baita ere emakumearen irudia negatiboan moduan, zer falta den ikusten da, haren ahotsa eta fikziorik ez dago. Dagoena, egon badauena da, idazleok egiten duguna, utzuneak bete. Bete eta hor litekena da ondo beteak izatea edo bestela ez. Batek daki, ez dago jakiterik, nik egin ditut fikziotzat jo litezken gogoeta edo betetze lan batzuk utzuneetan. Baina bestela dokumentatua da. Dokunovela da nahi bada. Dokudramak egiten diren moduan, beti parte batez ere emakumea absentea egon delako, emakumea ez da existitu. Existitu, bai existitu zen, baina inon itzalik ere ez dagoen pertsona horren bizitza nola berreraiki. Hau da erronka. Berreraiki egin dudala uste dut. Eta latza izan zen, oso latza. Dena, Sabino Aranarekin ezkondu zela. Nork zeukan motiborik emakume honi buruz idazteko, Sabino Aranaren biografoek, beste inorkez. Edo bere ideietakoek, hau da, hor ezin da esan denek astu dutela. Ze motibo zeukan PSOeko batek emakume honekin gogoratzeko, baina beste batzuek bat zeukaten, edo Sabinoren aztertzaileek bazuten motibo nahikoa emakume honi buruz begiratzeko, ez dute begiratu. Aipatu izan da gainetik, saiakera batzuetan irakurri ditut eta iraingarriak dira aipamenak. Emakume honek aipamenetan ez dauka ez gorputzik, ez adinik, ez izenik batzutan aipatzen dute Sabinoren emazte ez dute esaten izena. Ez non jaio zen ez ezer. Inexistentea. Gorputzi gabekoa. Eta gorputzi gabekoa eta argazkiri gabekoa eta hilobiri gabekoa.